bigarren gaia, hain justu auzoak eta parte hartzea da, gaur jorratuko duguna. Eta auzoetako bizitzaren oinarria dira auzotarrak eta auzo elkarteak. Herritar asko ari dira eguneroko lanean. Eta jakin nahi genuke zuen alderdiak zein neurri hartuko dituen auzoen parte hartzea bermatzeko udal politikagintzan. 3 minutu, nahiko txukun aritu zarete halakoetan, eskertuko dizugu, baita ere 3 minutukoak izatea gehienez, eta Aitzole zurekin hasiko gara. Auzoak ikusten dugu, lehengoan agertzen zen titularra Intxaurrondon, bataz besteko bizi esperantza erdigunekoa, baina 4 urte gutxiago da. Hau da, 20 minutuko paseo bat edo 25 minutuko paseo bat ematen bali madugu erdigunetik Intxaurrondora, jendeak 4 urteko bizi esperantza gutxiago dauka. Horrek zeri buruz hitz egiten dugu? Auzoen artean dagoen desberdintasunei buruz. Alde batetik, badirudielako udal gobernuaren politikak kontxaren marko konparazio horretara zuzenduta edo bideratuta joan direla. Eta marko horretan gero eta jende gutxiago sartzen da argazki horretan, ezta? Baita ere parte hartzeari dagokionez, ikusten ari gara nola diru pila bat kostatzen duten neurriak eta infrastrukturak jendeari galdetu gabe ari den egiten udal gobernua. Eta horrek gure bokazioa politika parte hartzaileak egitea da. Beraz, zentzu horretan alde batetik auzoei dagokienean, guretzako erabat garrantzitsua da auzoz auzoko diagnostiko bat egitea, eta batez ere auzoetan adindun pertsona asko bizi dira, eta hor fokoa jarriz, ez? Lehenago asko hitz egin dugu gaztei buruz, baina baditugu auzoetan, eta ez erdigunean bakarrik, pertsona adinduak. Eta bi, lehenago aipatu da zentralizazioa, guk zentralizazioarekin eta erdigunearen zentralizazio horrekin amaitu nahi genuke, eta horretarako deszentralizazio hori nahi dugu aurrera eraman, eta auzoz auzoko bizilagunei hitza eman eta distritoak indartu. Parte hartzeari dagokionez, guretzako berebiziko garrantzia dauka, behin eta berriro esango dut, Donostiarrei entzutea. Niri irutzen zait askotan politikaria kanpainan etortzen diala esatea bizilagunei zer egin behar duten, adibidez. Saguesen, orain Sagues reformatzeko nazioarteko konkurtso bat aterako dute, zergatik ez zaie Sagueseko bizilagunei galdetzen. Sagueseko bizilagunak dira Saguesen espertoak. Eta zentzu horretan nahi genuke gure neurrietako bat parte hartzeari dagokionez da eskaino ciudadano edo hiritarre eskainoa figura hori sortzea, benetan plenoetan hiritargoak parte hartzeko aukera izatea, eta adibidez kontseilu sozialak eta horrelako struktura batek benetan neurriak edo adosten diren neurriek binkulanteak izatea. Egunerokotasunean politika egiteko, ze udaletxeak ez du 4 urtetik behin edo kanpainan bakarri gobernatzen. 4 urte oso pasatzen ditu gobernatzen, eta hiritarren hitza entzutea bere biziko garrantzia dauka. Eskerrik asko Aitzole. Mikel, zure txanda, 3 minutu, aurrera. Bueno, lehen ez dakit esan dudan ala ez, baina ni amarakoa naiz, eta gaur, kasualitatez gaur, ja bozketak 3 egun baino lehenuo, etorri dian ere kaleko zuaitzak podatzera, edo inaustera. Galdetu diot gizonari, aber zein izan zen azkenengo aldia. Oindara 8 urte izan zen, oza, on naiz 8 urte amaran zuaitzak podatu gabe, oza, ezkeda, sinestezina. Hori bai, hemen beti udaletxe aurrian, astean 2 aldiz iten dute lan hau. Garbiketa, mantentzeko, dena, astean 2 aldiz. Hori bai, amaran ez dakit, agian gara bigarren mailako auzo bat. Oindala aste batzuk, o aste bat jo nintzen altzara. Osa, Donostia erditik 10 minutura dagoen toki batean aparkatu ez izatea, eske ia buelta eman izan behar nuen. Gauza hauek ezin dira horrela udaletxean egon eta lasai egon eta behin batzutan gauza konpondu. Usteetin berdala donostiarrei entzun. Guk garbiketa mantenimendua, aparkalekuak, garraio publikoa badakigu Arriola kalean linea 35 ez dela goraino iristen. Eta da, kriston aldapa, oza, jendea ezin du batzutan bizikletan oinez igo. Ba, gauza hauek batzutan txikiak ematen dute argazki oso hartzen baduzu, baina joan behar da, auzotik auzo ikusten zeintzuk dian arazo larriak. Gure proposamena da aplikazio bat egin mugikorran, jendeak hor inleike argazkiak bota, ba ez dakit, agian zerbait asfaltatu egin behar da, ba asfaltatu. Argazkia jarri eta jarri asfaltatu egin behar da. Eta aplikazio hortan ikusi segimendu osoa, zenbat jende atea duen argazkia horri, zenbat jende dago kexa horren gainean, eta nola di joan kexa horren konponketa. Eta hori da gure donostiarrei entzuteko, aplikazio bat mugikorrean eukitzeko, donostiarren problema guztiak benetan kontuan eukitzeko. Hortxe beraz, Mikel, eskerrik asko, eta orain Reyesen txanda, 3 minutu. Bueno, argi dago, zea udaletxea dela gertuen dagoen instituzioa, ez, herritarren gertuena. Beraz, pentsatzen dugu, asko ze hurbilago izan beharko litzatekeela udal politika. Alde batetik, udaletxean herritarrek jakin behar dugu zer gertatzen da, zenolako proiektua daude eman gaina, oda informazio asko zehatzagoa, eta beste aldetik politika egin berrean udaletxetik kanpora politika egin auzoetatik onera. Mikrofona hurbildu mesedez, Reyes. Auzoetatik udaletxera, hau da, bi norabideko politika, ez bakarrik udaletxetik area, ez, hau da, orain pixkat gertatzen nahi dela, leku askotan ere sentsazioa hau da, ez, udaletxeak egiten dituen proiektuak, egiturak, oso arruntak auzo batean edo bestean, auzo elkarteetatik enteratzen dira, ba, periodikoz edo kanpotik, ez, eta nola baiteko eskaintza dago, guk ere hemen parte geha, hemen gure auzoetan edo gure kaleetan edo gure hirian egingo diren proiektuetan parte hartu nahi dugu eta gainera enteratu nahi dugu hor egonez, erabakitze ere horietan. Guk proposatzen dugu hiri hitzarmen berria, hau da, non hiriko eragile, sektorez berrinetako eragileak hor parte hartzea alderdiekin, ez, guztion artean nola baiteko ze hiri eredua ereiki nahi dugun donostiantzako, ez, eta guztion benetan erabakitzea, hau da. Ez da bakarrik entzutea zer nahi dugu, baizik eta erabaki zer nahi dugu guztion artean. Hemen Mikelek esan du, edo Aitzolek esan du, adibidez, Sagueseko gune hortan, ez, bueno, auzotarrek zer nahi dute bere guneetan. Zen neurriak proposatzen ditugu guk, oinarriz eta fuertena hiri hitzarmen horiek, hau da, sektore ekonomikoak, hiri hitzarmenak, juntatu denak, edo turisten jardueretan daudenak ere guztion artean erabaki zer da hirientzako onena. Udal batzaren hitza hartzeko eskubidea, gaur egun dagoen araudia aldaketaren alde egiten dugu, askoz eraginkorra izateko, askoz azkarragoa da udal batzarrera edonor joan, eta askoz prozesu hori askoz arinago izatea. Azken 30 segunduak. Auzo elkarteen foroa ere berreskuratu nahi dugu, festen, kultur eta jarduereten araudia berrikustea, ahalik eta arinago egiteko prozedura guztioi zenen ikusten dugu oso zenbait momentuetan oso saia dela, ez, udaletxeko harreman horiekin oso saiak izaten dira eta errestu guztioiek. Aldi finean izango zen nola baiteko bi norabideko politika egin, ez bakarrik udaletxetik kanpora, esan deten dena, baizik eta auzoetatik barrura. Erabakitzea, ez bakarrik entzutea, gero erabakien berda. Zondo, eskerrik asko Reyes, Marisol, iruñutu. Bai, nik galdera bat egin nahi nuke. Gutako zenbat bizi dira, o bizi gara zentron? Kapitalista bat. Estranientzeko kordun auzoetan bizigea, ez da? Hombre, zentroa... Edo Donostiatik kanpo. Edo Donostiatik kanpo. Ez, esain nuke, eske badirudi, leno Aitzolek esan duenaren arabera, gobernuak bakarrik zentroari egiten dio laso. Eta zentroan hori ez da egia. Baina, ni zentroan baita. Zer da zentroan. Bueno, bai, bueno. Ni ez nahi zentron bizi, ez Aldezarren, ni auzo baten bizi naiz, eta beste gainentzeko, beste auzoetan esain nuke. A ber, nik usten dut auzoak Donostiako muinak direla, Donostiako ereduak, eta zentroan eta auzo guztietan egiten dela politika. Bai batzuk gobernatzen dutenean eta bestek gobernatzen dutenean berdin-berdin. Nik ez nuke esango EH Bilduk gobernatu duenean bakarrik auzoetan egin duela so eta zentroan ez, edo gu gobernatzen dugunean bakarrik zentroan eta auzoetan ez, ez, eta auzoek izugarri hobetu dute. Izugarri, eta ez da egia hainbesteko diferentziak daudenik, ze Donostiak balimadu ezaugarri bat da gizarte kohesioa eta lurralde oreka. Hori horrela da. Gauzak hobetu daitezkela, hombre baietz, eta horretarako gu 200 piko proposamen ditugu bizi kalitatea hobetzeko auzo guztietan. Adinekoen adibidez beharrei egokitzeko. Enplegu plan bereziak langabezi tasa altuena duen dituzten auzoetan. Egian eta beste gauza bat, legealdi honetan estreinekoz martxan jarri da ekialdeko distritua. Deszentralizazioari ekiten ere bagoaz, pixkanaka, eta beste barrutiak martxan jarriko dira baitere. Eta ezinbestekoa da igeldori irtenbide bat ematea, entidade lokal, ez da ino esaten dan, euskeraz barkatuko jazue, entidade lokal menor txikiko hori martxan jartzea, Zubietako herri kontseiluarekin baitare elkarlanari ekitea, eta deszentralizazio horren bidetik areagotzea, baino auzoak eta Aitzoleak gauza bat Donostiako sustapenean badago behatoki bat auzoz auzo diagnostiko guztiak eta datu guztiak dituena, beraz hori egina dago eta gaina jende guztiak eskuratu dezake. Eskerrik asko Marisol, eta azkenik Aitziber. Bueno, nahi egia esan da Marisolek esan ditun kontu batzuk, bai, bizikalitatea ona da Donostian orokorrean, egindako inkesten arabera Donostiarren 85%ek esaten du edo oso ondo bizi dela, eta ez dut uste inkesta hori egiten den zentroan. Hau esan da, adierazle batzuk argi uzten dute, pues bueno, langabezi tasa, diru laguntza ekonomikoak non eskatzen diran, en fin, badaude adierazle batzuk adierazten dutenak edo agerian uzten dutenak, bat auzotan lan handiago eta inbertsio handiago egin behar dela. Eta hain zuzen ere legealdi honetan horrela egin da, zen askozaz gehiago inbertitu da altzan, beste batzuetan baino, auzo guztietan egin da lana, eta Urumea Bailaran ere bai, Txomin eta gainerako proiektuekin beste tokietan baino. Horrek ez du esan nahi bakarrik hor lan egin denik, parte hartzeaz. Babitu, nik honea gauza bat bi kontu, binen ez de denborik izango. Erlauntzak izeneko proiektu xume, baina arrakastatxu bat. Hain zuzen ere, Intxaurrondon hasi zana, momentu honetan Intxaurrondon, Egian, Grosen, Aldezarrean martxan daukaguna, eta laizter Altzan eta Bidebietan. Eta zer da, Donostian ditugu 11 kulturetxe, porque hori aztu egiten zaigu, esaten dugunean zentralizatu, ematen du dana zentroan dagola. 11 kulturetxe, eta danak ez daude zentroan, bakoitza bere auzoan, 8 gizarte zerbitzugune, 9 polideportibo, 19 zaharretxe, danak udaletxekoak, eta gauza gehiago ere badaude auzoetan. Bueno, Erlauntzetan eta hasi zen orain dela urte eta piko konfiantzazko harremanak sortzen, auzo kasu honetan Intxaurrondon zeuden eragile ezberdinen artean. Hasieran, eta berriz esango dut, ematen du perogrulla da bat, bueno, askotan, kulturetxeko langileak ez daki, gizarte langileak zer eskaintzen duen, eta politiki geroldikikoak zer eskaintzen duen. Hasi ziren hortan, eta gaur egun, diagnosi elementu ere bihurtu da. Egian esate baterako. Eragiten ari da, inkluso osasun gaietan. Porque bertan ere ez daude bakarrik udaletxeko langileak, daude dendak, daude botikak, dago osasun zentroko arduraduna, daude eskolako indikanez, baina beraiek erabakita. Porque beraiek erabakitzen dute, autonomak dira lako hortarako. Elekaleak izeneko esperientzia xumea jarri zan martxan egian. Ikusi dugu gaina, eta helburua zan, helburuetzan auzo egitea, helburuetzan, berez, zaurgarriretasun egoeran zeuden adineko personak, personekin batera definitu nola izan behar dan persona hauen zaintza, baina beraiek izan behar zuten protagonistak. Azken hogeita segunduak. Beraiek izan behar zuten, bueno, horrek dantzan jarri du egiako auzoa, baina dantzan esan nire sentidu positiboan, eta olako esperientziak komunidadea osatzen jarretu behar dugu. Eta bakarrik esan, baten batek pentsatzen badu, udaletxean egoti bai oposizioan edo bai gobernuan, baina gobernuan, eta hiritarrei ez entzutea, bueno, hori ez du ezagutzen. Hiritarrei entzuten diegu, baina entzutea, eta inkluso haiek esaten duten aintzat hartzea, eta zuk persona bakoitzak esaten dizuna zeure egitea, begauza diferenteak dira. Porque gainera, kaso egingo bagenie, inkluso 1000, 2000 sinadura daukaten gauza guztiei, basteko zerbitzu sozial pilo bat ez lirateke existituko. Bukatu da txanda, orain baduzu aukera, 5 minutuan, ea lortzen dugun errekorra ezartzea, gehienetan 10 minutura joan gara, denborak ere aurrera egin du, beraz, ahalik eta parte hartze laburrenak, aipamenak, egon direin bat interlokuzio, beraz, eskertuko dizuet, guztei, labur azaltzea eta ez zapaltza bat abesteari. Alde batetik titularra, Intxaurrondorena, bizitza esperantza, laburte gutxiago dela estetik mendatu. Hori... Ah, bale. Hori... Hori ez dut esan. Bale, nik estetik mendatu eta hori argitzea gozatuko litzaidake. Eta hori zerbaitegatik da. Hau da, zerbaitegatik da. Eta nik behatoki hori egina balima dago, bagian behatoki hori ez da benetan praktikan jartzen. Eta ez da behatoki hori praktikan jartzen, iritzi hori, iritarren iritzi hori, ez delako binkulantea, eta horrek binkulantea izan beharko luke. Eta nik ez dut esaten 2000 € balio duten ekintzetan, edo agian bai, nik esaten dut adibidez, metroari buruz hitz egiten balima dago, horrek ez ditu 2000 € barrio. Metroaren pasanteak askoz diru gehiago balio du. Eta egunotan ikusten ari naiz hainbat eta hainbat bideo ikusentzunezko, non galetzen zaien iritarrei, gai honi buruz, inbertsio izugarrizkoa eskatzen duen gai honi buruz, eta esaten dute inork ez digu galdetu. Beraz, hori adibide oso garbia da. Kalera ari dira ateratzen. Esan ez, Donostia ez dago salgai. Donostia defendatu egingo dugu. Eta entzun egin behar gaituzte. Hori da adibide garbia, parte hartzearena. Zer ari da gertatzen? Hor zerbait ari da gaizki egiten. Eta hori konpondu beharra dago. Eta, bueno, bukatzeko zentroa eta auzoen inguruko afera horretan. Ni gustatuko litzadake jakitea ea soeren programak planteatzen duen neurri izar hori, noria handi horrena, ea hori adibidez kanpokaldeko auzo batean jarriko luketen. Noria hori gainera inorri itzaio galdetu, baina gustatuko litzaidake, hori da, noria hori adibidez, da adibidea nola dagoen ezberdintasuna, zentroa eta erdigunea eta auzoen artean. Erreferentziain izunez, Marisol, zurekin jungo gara, eta gero Reyesek ustotere hitz egin nahi duela, eta gero Aitziber, eta Mikelek ere noski, hitza hartzakezu nahi duzunean. Marisol? zoerentzat auzoen bizikalitatea indartzeko eta sendotzeko beste 200 eta piko proposamen daude. Nagusiena enplegua sustatzea, langabezi tasa altuena duen dituzten auzoetan. Emakume, gazteentzako eta 45 urtetik gorako langabetuentzat, hori da helburu nagusienetakoa. Beste mugikortasun eta irisgarritasun neurriak ere jartzeaz, hemen esan dan bezala hainbat auzoetan adineko asko daude, bizi dira bakarrik edo igogailurik gabeko etxe bizitzetan, eta horrei kolektibo hoiei laguntza, pertsona hoiei laguntza bereziak eman behar dira, mugikortasun neurriak eta irisgarritasun neurriak jarri behar dira, igogailuak, arranpaladak eta aparkadak lekuak, leheno parkatu nola da? Mikelek esan duena, hori ere arazo larria da hainbat auzoetan, eta bi parkin alturazkoak ditugu egiteko, adibidez Larratxon eta Loiolan, eta holako eguneroko gauzetan aia, eta nik uste dut horiek egin behar direla auzoen beharretarei erantzuteko. Reyes? Bueno, ez dakit, nik esaten duzutenean ez dela oso hiri desorekatua, ez dakit, ze pentsatu, zeren langabezi tasa altuagoa da zenbait auzoetan. A ber, nik ere aitortzen. Zenbait, baina oreka nahikoa da. Oreka nik uste bastante dela eta denok dakiko. Gauzatxo bat, esan nahi dut eta auzotaz hitz egiten dudanean ni bintzat ere parte zarra sartzen dut eta gros sartzen dut. Eta horiek daude oso masifikatuak, hau da, daukagu hiri bat non alde batzuetan jendea jun egiten da, hau da, kaleko paisaia desagertzen nahi da, eta non beste leku batzuetan jendez gainezka dago, turismo gainezka dago, hori ere desoreka da. Eta desoreka hori gainera sumatzen da asko auzotarrekin eta auzo elkartekin hitz egiten duzunean, ni bintzat, parte zarrean esaten duten jendez gainezka ezin diala, segurtasun problemak dituztela, kalean ibiltzeko dituztela, problema dituztela, eta arazo larria dituztela elkar bizitzeko, hor ibiltzeko. Eta aldiz, beste zenbait lekuetan, Loiola edo Aiete edo, kontrako egoera bizitzen dute. Eta hori desoreka da. Eta kaleetan, eta zenbait auzoetan esaten dute guri ere loreak gustatzen zaizkigu, gure jardinetan, hori desoreka da. Eta desoreka handia dago. Eta ordan zenbait eta EH Bildutik pentsatzen dugu zenbait politika zentralista dela, hau da, jarduera ekonomiko oso potenteak egiten dira zenbait lekuetan eta beste lekuetan ez. Eta aldiz, kontrako egoera bizitzen dugu edo bizitzen dute, hau da, nolabaiteko txukunkeria eta kaleak garbiak eukitzea eta irisgarritasunaren kontuak ere desoreka dago. Desoreka dago arlo askotan, ez bakarrik zuek aipatzen dezutenean. Nik noa gauz harruntetara ere desoreka sumatzen dute auzotarrek, beraiek diote, ez da nire iritzia bakarrik, baizik eta beraiek hori diote. Bueno, gaiari bukaera emateko, Aitziber? Ez, bueno, bakarrik esan guk ere 245 proposamen ditugu eta danak ez dira gure buruetatik atera, hain zuzen ere hiritarraskorekin kontrastatutakoak. Bakarrik gauzatxo bat, badakit jende asko manifestatu dala batopoaren inguruan ez dietelako galderarik egin, manifestatu ez geranokea alde gaudenok, nik bidebietatik unibertsitatera joateko joan lanian eta nolari nintzan, joan behar nuen kotxez eramaten indutelako, bestela klasetara ez nintzan iriste atzera berriz jun behar nulako lanera. Zema baino du obrar, nik esate dizut bakarri, pentsatzen dut igandean ikusiko dugula zenba dauden alde eta zenba dauden kontra, porque oso klaro dago manifestatuta. Autobusak fakugaritu daitez. 2000 eta piko, bai, baina ez ere iristen abiadura hortan, eta badakit zer dan amara, porque ni amaran bizinez. Zema baino du. Intxaurrondora eta bestela zenbat ardatzen. gertatzen den. Eta bakarrik galdera bat, kontu bat, prezizio bat. 2000 sinaduratik gora neukan nik maigainean, amaran dagoen eta sofamatua egin den zerbitzu sozial bat, bazterketa egoeran dauden personentzako atenditzeko izteko. Eta evidentemente egin duguna izan da lana, hango egoera hobetzeko. Eta, por supuesto, ez dugu lortu, hango bizilagun guztiak ados gelditzea. Baina nik zuk lehen esan duzuna egingo banu, homologatu 2000 eta pikotik gora edo erreferendun bat inguru hortan, ja esate izut, persona horiek ez genituzkela luegi, oza, ezingo luketela luegi, nola ezetz, orduan ze galdetu behar da, bakarrik zuri interesatzen zaizuna. Ez galdetzekotan galdetu beharko da dana. Bakarrik eskatzen du jendeak topa, ba, jendeak eskatze dute gauza askok, eta oso diferentiak, zuk esatezu jendeari galdetzia, eta nik esateizu, ze galdetu behar da, bakarrik aurragun, ez dut esan jendeari galdetzea orokorrean, gauza konkretuak esan ditu. Barkatu baina itzein dezu, jendeari entzun behar digula eta jendeak esaten duenari kaso egin, edo igual oso geizki ulertu izut. Bai, baina agian, zuk esaten dezun neurri horrek, pertsonengan duen eragina, eta adibidez, toparen obrak. Ez dauka eragina joan alizatea 10 minututan, iruko toki batetik bestera, eta ze buelta sozial dauka. Zanbago dugu kotxeekin, atzea eta aurrean, kontinuan atzen jarraitzea. Kontra nagonik, edo gure taldea kontra nagonik, nago zaten, igandean ikusiko da. Ba, ikusiko da, baina zenbat balio du metroaren infrastruktura horrek. Igandean ikusiko da. Zenbat balio du. Emango dugu boskote gai hau. Eta gaina ez dakitzen bat balio duen, baina badakit asko dala. Baina badakit retorno sozial ere haundia dala. Batez ere zeo bitan aurreztuko duguna kontuan hartzen dala. Ziber, bukatu da emango dugu gai hau. Eta autobusak ugaritzak ere retorno soziala kristona izango luke. Eskerrik asko, Aitzole.